Gaur lemoan elkartu gara Aitzin eta Ernai Gaztantolakundetako kideok 2019ko apirilean eginen dugun topagunea aurkezteko eta Euskal Errepublika Sozialista eta Feminista eraiki nahi dugunon topagunea izango den herri honetan. Aurtengo topagunea ere auzolanean eraikiko dugu, indar berezia emanen diogu muntaketako garai horri eta egun bakoitza auzolanerako eguna izanen da, eskualde ezberdinak bertara hurbilduko direlarik eta hainbat gazteek haien ekarpena eginen dutelarik. Horretaz gain, aurtengo gazte topagunean egitarau politiko anitz eta oparoa egonen da, berri urte hauetako ustabiltzeko asmotan iraganari bezain bat etorkizunari begiratuko diogu eta nazioartetik hainbat burkide etorriko zaizkigu haien esperientzien berri ematera. Gure balorei helduz aurtengo gazte topagunean leku berezia eman nahi diegu gazte sortzailei. Horretarako sortzaileen plaza osatuko dugu topaguneak iraunen duen egunetan. Euskal Herrian badira hainbat gazte poesiatik, musikatik, ilustraziotik balore eraldatzaileak sustatzen ari direnak eta noski egintzan berez biziko ekarpena egiten dutela uste dugunez haien lana balioan jarri nahi genuke aurtengo gazte topagunean. Laster zabalduko dugu sortzaileendako izena emateko epe bat eta lan horren bidez Euskal Herriko gazte sortzaileen gida osatuko dugu, zeina topagunean aurkeztuko dugun. Bueno, gazte topagunean musika eskaintza zabala eginen dugu lau egunetan zehar, bai Euskal Herriko eta kanpotik etorritako hainbat eta hainbat talde izanen ditugu gurean eta bueno, hainbat zerbitzu ere eskainituko ditugu topagunean zehar, ez? Beraien berri emanez joanen gara. Eta bueno, bai esateko dagoela, gaur bertan 45 euroko lehenengo salmenta horiek bertan bera utziko ditugula, aurrikuspenak gainditu direla, gurean egia esan harrituta gaude eta gaurtik aurrera ja ohiko tokietan 60 eurotan aurkitzen alko ditugu bonoak. Garrantzi handia ematen diogu aurtengo topaguneari eta horregatik ere aurreko hilabeteetan aurkezpen bira bat eginen dugu Euskal Herriko txoko desberdinetan eta bertan Gaztantolakundeko militanteak izanen ditugu Euskal Herriko musika talde desberdinak eta aurkezpen bira hori ere aprobetxatuko dugu topaguneari berari indar berezi bat emateko. Ezin ditugu aipatu gabe utzi Lemoako herritarrak. Gaur egundik hasita esker berezi bat bidali nahi genieke, buruz eta bihotzez prest daude janik guri laguntzeko eta azpimarratu nahi genuke haiekin batera antolatu nahi dugula aurtengo gazte topagunea. Horren erakusgarri Lemoako hainbat herritar gurekin egon dira gaur. Beraz, gaur Lemoatik gomitapena luzatzen diogu Euskal Gazteriari aurkezpen biran parte hartzeko, bulkada egunetan gozatzeko eta noski apirileko gazte topagunea gurekin batera osatzeko. Astez-aste, hilabete informazio gehiago ukanen duzue topaguneari buruz, beraz adi egon, segi herrietan ilusioa pizten eta segi independentziarako askatasun bulkada berriak sortzen.